Oraingo honetan Kristineneako Urmaelera etorri gera. Hau oso toki berezia da eta jende asko etortzen da honera deskantzatzera, bertako animaliak ikustera, batzuk jaten ematen diet ere bai. Eta urte osoan zehar badago hemen hainbat biztanle, adibidez, Beltxarga. Beltxarga hemen egoten da urte osoan eta oso ikusgarria da, txuri-txuria hemen igerian. Eta bere bizilagunak basateak dira. Basateak ere hemen gelditzen dira urte osoan zehar, nahiz eta batzutan etortzen diren kanpotik beste espezie batzuk. Eta hemen ugaldu egiten dira ere bai, orduan udaberrian oso polita izaten da ikustea nola egoten diren txitak eta igerian beraien artean. Hemen aipatu ere, nahiz eta Urmaela putzu artifiziala izan, ez dela tokia etxeko maskotak edo animaliak ekartzeko. Naturarekin konektatuak gaude, hortxe dago Urumea ibaia eta espezie inbaditzaileak nola diren bai apo armatua edo bai koi arrainak ezin dira onera ekarri.